Iruñeak bizikleta elektriko publikoak alokatzeko bere lehen sistema estreinatu du, zeinak 200 bizikleta eta 52 gune izanen baititu hiri osoan banatuta. Iruñak estrenatu du bizikleta publikoak alokatzeko bere lehen sistema. Herritarren eskura hiri osoan zehar 52 basetan banatuta dauden 400 bizikleta jarriko dituen zerbitzua. Atzotik aintzinera martxan daude jada, 240 bizikleta eta oie jaso, aparkatu eta kargatzeko 26 gune, zeinak abenduan eta urtarrilan osatuko baitira, aurreikusitako kopurua heldu arte. Modu horretan hiriko auzo guztiak lotuko dituen sare bat osatuz. Iruñako alkateak atzo goizean aurkeztu du zerbitzu berri honen martxa jartzea, udal administrazio emakidaren adjudikazio dune den Ridenon enpresak kudeatzen duena. Ekitaldian lagundu diote Miguel Vital enpresa hortako zuzendari nagusiak eta Raúl Santos Nafarroko Rural Kutxako marketing arduradunak. Proiektu honen bidez bizikleta elektrikoa hiriko mugikortasun aukera eraginkor eta jasangarrienetako bat izanen da hiriko joan etorrietarako. Garraio bide arin, eroso eta onuragarri eskainiz, osasunarentzat eta ingurumenarentzat. Iruñeko udalak hiri barruko garraio bide horren aldeko apustu garrantzitsu egin du, izan ere lehen fasean 1000 biztanleko 2 bizikleta elektriko jarriko ditu eta zerbitzu hori duten hirietan batez beste bat kakotx bat ibilgailu dituzte 1000 biztanleko. Apustuak gora eginen du bigarren fasean zeinetan Iruñak 2 kakotx 5 bizikleta izanen baitu 1000 biztanlerako. Ekimen hau Go Green Iruña energia transizio eta klima aldaketarako estrategiaren barruan kokatzen da, zeinak barne hartzen baitu hirian garatzen ari diren edo garatuko diren klima aldaketaren kontrako ekimen guztiak eta datozen urteetako jarduketa ildoak zehaztuko baitu. Lehentasunezko ildoen artean garraioaren deskarbonizazioa sustatzen dutenak daude, garraioa baita Iruñako energia konsumoren 50%aren arduraduna eta klima aldaketa sortzen duten berotegi efektuko gasen isurketen 50% sortzen baitu hirian. Eta haien artean nabarmentzen dira garraio motordun pribatuaren alternatiba gisara bizikletaren erabilera sustatzen duten estrategia integratuak. Ziklo sarearen edapena eta hobekuntza bizikletendako aparkaleku seguruak, hiritarren prestakuntza eta gaur abian jarri den bizikleta elektriko publikoen zerbitzu berria. Bizikleta elektriko hauek 24 orduz daude erabilgarri asteko 7 egunetan, Sanferminetan edo oso eguraldi txarra egiten duen egunetan izan ezik. Bizikleta elektrikoak erabiltzeko sistema alta hartu behar da, erabiltzaile kontu bat sortuz Ride on Pamplona aplikazioaren edo webgunearen bidez. 2 erabiltzaile profil daude, aldizkakoak erabili eta ordaindu plana edo abonatuak hileko edo urteko harpidetza baten abonoa dutenak.